Aupa, egun on, Euskaldun kuadrilla bat gaitu, bikerrana, eta hemen etorri gaitu Bermura pixke bizikletan ibiltzea, eta gaur ikisiko zue zer dan bizikletan ibiltzea. Ikusgarria eta esplosiboa. Niretzako da asteburu bat sartu furgonetan bizikletak eta venga, hartu kanpingaza, dana eta disfruta. Nosotros andamos en esto por el disfrute de andar, ¿no? El objetivo de llegar al placer de uno mismo y pasarlo pues bien y disfrutar con los colegas. Ba, BMX-a dekona, ba, aparte ikusgarria izen da, ba, ikusten bozuz, piloto onak pista baten, ba, egiten da eurien, maniobrak eta izaten die ikusgarriak. Holako gauzak egiteko behar da norberak eukin behar dau berezkoa, eta horregatik da oso gauza berezi. Ba, BMX-a dira bizikleta hauek, 20 zentimetroko diametroko errueda dakena. Ez dago besteik. Ja, danak diferentia dira, bai manillarrak, bai tamainoak, bai dana. Pues nada, este tipo de bici es una BMX y lo característico es que la medida del cuadro es de 21 y que eso quiere decir que es más pequeño y que es más ágil a la hora de hacer los trucos y así. Es que también no llevamos frenos y venimos ya muy lanzados y no podemos frenar sin frenos. Ba, backflipa da txiribuelta bat atzeaka, ba, 360 gradu ematen dituzu, ba, atzeaka giratzen. Ba, 360 da berdina, 360 gradutako buelta bat, baina egin daikezu ezkerretaka o eskubitaka. Pues uno de los trucos que hemos hecho antes en el skatepark es 540, que consiste en girar alrededor de tu propio eje 540 grados, que es una vuelta y media. Según vas a la rampa, vuelta y media y caes en la misma rampa de frente. Nere kasuan skateparketa etortzeko hartze eta hau, da, ba, kanpiloan ibili behar bat, bizikleta handiakin gustuago ibiltzen naiz, nahiz da honekin ibiltzea jendia. Gero kalian, ba, bilau laike, ba, ez dakit, arbola batzuk, o zeo ze, itea kasuna de todo, ez dakit. Apa, Gotzon Luzar naz, da hemen gauz Larrinagatxun, B M X-eko pistatxo baten, hemen 7 saltogaz, da, exhibizio polit bat iteko prest. Vale, esta bici es una bici de dirt, pa saltos, que es parecido a una BMX, un plato, un piñón y frenos sin más, no lleva cambios ni nada. Es pa saltos, pa desarrollarte tú mismo con la bici. Con este tipo de bici podemos andar en este tipo de terreno, monte, que es así una pista currada con rampas, curvas, saltos, peraltes y poder disfrutar con la bici. En la calle también podemos andar y donde te imagines. Ba, hau da descentsotako bizikleta bat. Ba, hau bizikleta izaten da menditik bajetako. Ez deko besterik. Eta ikusten duzu moduan, badeko ze suspentsioak atzekoak eta aurrekoak, rekorrido askogaz, gero da kuadroa da oso gogorra, eta horrek die bere baldintzak. Bi dana, honako bizikleta bat, eukitzeko. Da horrek dirteko bizikletak, honekin, konparatuta dekin gauza da, saltoak egiteko bakarrik diela. Hau da, goitik behera mendian joateko, eta horrek dira saltoak egiteko. Para la práctica de este deporte nos ponemos una seguridad, pues, por ejemplo, rodilleras gorditas para amortiguar el golpe, luego pues unas espinilleras, unas tobilleras y alguna codera y tal, y por supuesto el casco. Sí, lleva algo de riesgo, pues bueno, tener alguna caída o algo, pero te levantas y vuelves a andar. Sí, mucha cabeza hace falta. Tienes que pensarte bien las cosas, mientras menos te las pienses mejor. Así te lanzas y las haces mejor, sin pensarlo. Pues a base de darle y darle, darle todos los días. Y si te caes, te levantas y le das otra vez. Al mismo truco, sin darle, sin miedo. A base de meterle horas, y, pues, sí, meterle horas y andar un poco todos los días regularmente. Si dejas un tiempo, pues luego ya no... Tienes que volver otra vez a desarrollarte, otra vez a coger el contacto con la bici. El rollo es no dejar de andar en ella. Ez dakit, Euskal Herri mailan nik ezautzen jende oso ona, bai halfean, bai skateparkian, bai kanpiloan, bai danean, da nik uste generalean gaur egun ja edozein gazte etortze zaizuna, hemen 8 ordu pasatze dituna, ba ja oso ona dala deporte honetan. Nik jende dezente esate dut, baina gauza bastante flojo dago, egiz esan. Hombre, egiz esan, oin gazterizie, ba, gora doie, gero eta jende gehi hasten da, ba, egiten die pilo bat bideo, B M X-ekoa, da mutikoak ikusten daurie, ez da holan, da bai, gauza da gora. Ba, nik uste deporte hau dana, ba, telebistagaitik eta bai zeagaitik, ba, oain moda batea iritsi diala, bai PlayStationak, bai danak deporte honeantik dijua, eta ez dakit, nik uste iritsiko dala, ba, gauz normal bat izatea, ba, herrian edukiko dezula bizikletan ibiltzean bat, ba, patinetian beste bat, snowyan beste bat, eta azkenean deporte bat gehiago.